Eguardion guztioi, eta eskerrik asko lehenik eta behin oinarriri gonbidapenarengatik. Plazer bat berriro ere agurtzen erekin hemen eskuz esku aritzea. Eta, pixka bat nik agurtzanek esandakoari segida emanez, bai hasiko nintzatik esaten, pandemiak zerbait agerian utzi badu izan dela udalak izan direla nolabait herritarren beharrei erantzuten instituzio hurbilekoenak, eraginkorrenak eta beharrei modu benetan beharrak zeuden moduan edo egoerak eskatzen zuen moduan erantzuteko gai izan diren instituzio garrantzitsuenak izan direla. Esango nuke alarma egoera bezalako egoera excepzionalak edo konfinamendua bera hemen goian hor nonbait hartu zirela, baina inola ere aurre ikusi gabe horrek eduki zitzaken ondorioak eta horrek sor zitzaken egoerak, eta esango nuke udalei tokatu zaigula injustu horri erreparatzea. Neurri estremo hoian eta bizitzen ari ginen muturreko egoera horrek herritarrengan eragin zitzaken egoerak aurre ikusi, zaurgarrien izan zitezkeen kolektiboak identifikatu eta beraiei begirako estrategiak garatzea egokitu zaigula, eta esango nuke horixe udalak izan garela nolabait eraginkorren herritarren premia eta beharrei erantzuteko garaian, ezta? Tokiko baldintzak eta egoerei kasu eginez, alegia tokian tokiko errealitateari ahalik eta modu zehatzenean erantzunez, herritarren beharrak eta batez ere kolektibo zaurgarrienen beharrak erdigunean jarriz eta noski udalaren eta sare komunitarioaren arteko elkarlana bideratuz eta ahalbidetuz, ezta? Gure kasuan, agurtzanek aipatu ditu pixka bat, pandemian zehar Usurbilgo udaletik hartutako ekimenak, garatutako estrategia horiek, eta nien naiz gehiegi horretan luzatuko, seguraski ere ezagunak zaizkigulako garatutako estrategia horietako batzuk, herri batzuetan baino gehiagotan ere garatu direlako, ez da gure kasuan guk zaintza sare publiko komunitarioa izendatu genuen hori eraiki genuen, pixka bat dimentsio aldetik gurea 40.000 biztanleko herria da, eta gure kasuan 500 voluntariorekin osatu genuen zaintza sare publiko komunitario hori, eta egia esan egitura hori bera artikulatzea izan zen oso gauza ederra, eta nik uste dut aztertzeko modukoa, interesgarria, nola 500 lagun binkulatzen diren oso momentu jakinean eta oso denbora laburrean horrelako sare batekin, ezta? Eta, sare hori artikulatzearekin batera joan ginen une zaurgarrian izan zitezken kolektiboak identifikatzen eta horiengan eragiteko estrategiak zehazten, eta egia esan estrategia horietako asko zaintza sare publiko komunitarioari esker implementatu ahal izan genituen, eta aipagarrienen artean edo batzuk nabarmentzeko bai aipatuko nuke agurtzanek ere nabarmendu duen bezala adinekoei oso denbora laburrean, gure kasuan 8.000 lagun ziren 70 urtetik gorakoak edo 75 urte eduki eta bakarrik bizi ziren herritarrak, eta 8.000 horiei astebetean deitzeko ahalmena izatea izugarria da, eta hori hain justu zaintza sare publiko komunitarioari esker lortu genuen, ezta? Baina bestelako ekimenak ere izan genituen, besteak beste gure eskumenak alde batera utziz edo horiek gaindituz nolabait, konfinamendu egoerak ikasleengan zer nolako egoera generatu zuen horri erreparatuz, ezta? Zenbateraino zeuzkaten gure ikasle guztiek etxetik ikasketa prozesuarekin jarraitzeko baliabideak, bai ordenagailuak, bai sarera konektatzeko txartelak, ez da horri erantzutea ere oso gauza garrantzitsua izan zen, besteak beste, ongizateaz gain, eskubideez ere ari garelako, kasu batzuetan, etxegabeak aipatu dira, etxegabeak nola konfinatzen dira, edo non konfinatzen dira, haien nolabait konfinamendu ahalik eta duinen aukiz ezaten ere ahalbidetu zen, eta gero lehen esaten nuen hemen hartzen dira erabakiak, baina
etzaile erreparatzen gero ondorioi edo ez dira neurriak hartzen edo estrategiak garatzen ondorioai erantzuteko, ez? Eta adibidez, COVID-ak eduki dituen eta konfinamenduak berak hasiera batean, baina gero ondoren COVID-ak berak ze ondorio ekonomiko eduki dituen kolektibo ezberdinentzako, bai familientzako, baina baita ere enpresa txiki eta establezimendu, ostalaritza, bai bestelako negozioentzako, baina baita etxeko langileentzako, adibidez, ez? Ondorio ekonomikoei buruz hitz egiten dugunean, askotariko kolektiboak hartu behar ditugu kontutan, guk gure kasuan estrategia oso bat garatu genuen, talka plana izendatu genuena, 16 hildo jasotzen zituena, eta esango nuke gure herrian behintzat, horri ere, ondorio ekonomikoei ere, udalerritik erantzun zaiela, ez? Gure kasuan enpresa txiki eta negozioek 800.000 euro baino gehiago jaso dituzte diru laguntza zuzen modura, eta jakin nahiko nuke gure herrian, Eusko Jaurlaritzatik adibidez, edo Foru Aldunditik, ze diru iritsi diren, ez? Orduan, pixka bat esaten dugunean, udalak izan direla pandemia egoera honi eta pandemia egoerak sortutako egoera muturreko hoien aurrean erantzuten eraginkorri izan garen udalak, dimentsio askori buruz hitz egin dezakegu, zaintzari buruz hitz egin dezakegu, hitz egin dezakegu hezkuntzari buruz, hitz egin dezakegu baita baldintza ekonomikoei eta garapen ekonomikoari buruz, ez? Beraz, pixka bat nabarmentzea udalen eraginkortasun hori. Guk pixka bat garatu dugune estrategia horretan eta sortu dugun kontakizunean ere, ez? Nabarmendu dugu etengabe, azkenean pandemiak lehendik ere gure artean genituen desberdintasunak eta zaurgarritasunak areagotu besterik ez dituela egin edo ageriago jarri dizkigula, azkenean hor zeuden arrakalak eta pitzadurak eta egin dena da horiek ikusgarriago bihurtu direla. Eta baita ere, nabarmendu nahi izan dugun ideia bat izan da ez ditugula gure politikak desberdin egin. Behar bada, pitzadura horiek edo arrakala horiek nabarmenago geratu diren bezala, gure politikak ere nabarmenago geratu direla. Baina, finean, egin duguna izan dela, azkeneko urteetan, garatu dugun udalgintza horretan sakondu, hori besterik ez dugula egin, eta inkluso, aukera bat izan dela ere, gure udalgintzan, gure udalgintza herrigile horretan edo eraldatzaile horretan sakontzeko, eta injustu pitzadura horiek edo gure arrakala horiek ageriago geratu diren bezala, gure politikagintza edo gure udalgintza ere ageriago geratu dela, eta behar bada nabarmenago geratu dela eredu talka edo gauzak egiteko modu desberdinak daudela eta herrigintza udalgintza garatzeko oso modu desberdinak daudela, ezta. Orduan, nik hori laburbilduz bai esango nuke zer ez dela hutsetik sortzen, gure herrian behintzat guk badaukagu erreferentzia bat, oso nabarmena, behar bada beste herri bakoitzak bere ibilbidea dauka, baina guretzako 2011 urtea bada aldaketa politikoaren urtea, eta aldaketa politikoak herrigintza, udalgintza ulertzeko moduari dagokionez aldaketa ikaragarria dakar, ez? Gu 2011an gertatzen den aldaketa horretan, soek 30 urtez gobernatutako herri bat izatetik, Bilduk gobernatzera, koalizioan, kasu guztietan, edo babesarekin, baina Bilduk gobernatzera pasatzen den herri bat gara, eta hor nolabait udalgintza ulertzeko eta egiteko modua bera bihurtzen da, nabarmen aldaketa horren ikur eta aldaketa horren nolabaiteko ikur, bai. Eta esango nuke, herrigintza ulertzeko, udalgintza egiteko modua aldatu den neurri berean, aldatu dela herritartasuna bera ere, ez? Herritarrak udalaren aurrean, instituzioaren aurrean kokatzeko modua bera aldatu dela. Eta beraz, hor badagoela nolabait, begirada
sistemiko batetik badagoela elkarrelikatzen duen dinamika bat. Alegia, udalgintza ulertzeko modua aldatzen da eta horrek eragiten du herritarra ere beste toki batean kokatzea eta beste instituzioarekiko beste harreman bat eraikitzea. Eta egia da gure kasuan behintzat COVID-a iristen denean guk dagoeneko ibilbide bat eginda dugula, udalgintza beste toki batean kokatzearekin batera herritarra ere beste toki batean kokatu duena, ez? Eta, bueno, pixka bat, baina barmendu nahiko nuke, azkeneko, ezakin eretzi duen hauteskunde buruz hitz egitea, baina, esana eta azkeneko agintaldi hau hasten den momentuan bai egindan politika gintza horren ondorioz eta eginden ibilbidearen ondorioz eta aurrera begira egin nahi dan bidea nolabait laburbiltzeko guk bai jasotzen genuen niretzako gero ere oso argigarria izaten ari dan hauteskunde programan eskema bat, ez? Gure programa osoa laburbiltzen zuena zeinetan horrelako tipula baten moduko, ez, kapak irudikatzen zituen eskema bat jasotzen genuen, zeinetan esaten genuen, ez, azkenean bizitzak erdigunean jarriko dituen politikagintza bat egin nahi dugula, edo egiten ari garela, edo egitatik gatozela, baino eredu horretan sakondu nahi dugula, bizitzak erdigunean kokatzearekin batera, pertsonen ongizatearekin zuzenki lotuta dagoela komunitate sena indartzea, eta gutasuna eta gutasun baten parte izateko aukera guztiok edukitzea eta pertenentzia bat edukitzea, eta gero, Ibaik aipatzen zuen ere, ze garrantzitsua den ingurunea abegikor bat edukitzea, ingurune bat komunitate sen hori indartuko duena, bizitza duinari lagunduko diona, eta alderantziz, ez? Nolabait bizitza duin horiek nola erlazionatzen diren, eta komunitate hori nola erlazionatzen den ingurunearekin, guztia dagoela lotuta, eta beraz ulertzen dut eskema horren baitan lan egitetik gatozela, eskema horrekin lanean ari ginela, harrapatu gintuela pandemiak, eta horretan jarraitzen dugula, ez? Edozein kasutan, pixka bat baina barmendu nahiko nituzke, udalgintza herrigilean egin dugun ibilbide horretan, gure ustez, nire ustez, baina gure ustez, ze egia da nire posizioa ere aldaketa hori emandan momentutik gaur arte oso ezberdina izan dela, momentu honetan alkate naizelako eta instituziotik ari naizelako, baina alkate izan arte ni ez naizelako instituzioan egon, eta beraz, eduki dezakedan ere begirada herritarrarena da, edo inguruan dagoen pertsona batena, baino ez instituzioko begirada. Nik bai esango nuke azken urte hauetan egindan ibilbide horren nolabait ezaugarri batzuk edo garrantzitsuak izan direla injustu gaur egun gauden tokian egoteko, ez? Nolabait herritarrekin eta eragileekin harremanak indartzeko estrategia eta borondate eta nahi garbi bat egon dela, herritarrekin eta eragileekin irizpideetan oinarritutako harremanak eraikitzeko nahi eta borondate garbi bat, gure eragileak eta gureak ez direnak, eta era horretako logikak alde batera utzi eta eragile ezberdinak sekula elkarrekin lan egin ez duten eragileak ere eta herritarrak ere elkarren ondoan jartzeko dinamikak bereziki sustatzea. Eta gero, ikaragarri egindana izan da azkeneko urte hauetan herritarrekin eta eragileekin lanean jarduteko espazioak zabaldu, izan prozesu puntualen bidez edo izan lanerako logika iraunkorrago batzuekin, ezta? Eta honek guztiak gaur egungo begiradatik kasik obioa dirudi, edo oso zabalduta egon daitezken logikak dira, baina egia da urte gutxitan edo urte gutxian ikaragarrizko saltoa eman dela gure herrian eta paradigma aldaketa oso nabarmena dela, ez? Eta adibide bat edo beste ematearren bai esango nuke, azkeneko urteetan, adibidez jai bat, zorde bat bera sortzea, zeinetan oso logika ezberdinetan eta oso
ikuspegi ezberdinetan funtzionatu duten eragileak, lehendabizikoz elkarrekin jartzea ahalbidetzen da, horrek sortzen duen komunitatearen sensazioa eta gutasunaren bizipena oso ezberdina da, baina askotariko kontseiluak osatu dira edo espazio egonkorrak sortu dira azkeneko urteetan, edozein edo askotariko gaiak lantzeko, ezta? Eta gaur egun esan dezakegu gure herrian 10-12 bat kontseilu eta lan mahai dauzkagula, oso dinamika ezberdinak dauzkatenak, baina batzuk oso formalak izan daitezken bezala, badauzkagu kontseiluak eta lan mahaiak azkenean departamentu horretako edo arlo horretako politikak eraikitzeko garaian erabat erabakigarriak direnak edo kokreaziorako espazio oso garbiak eta nabarmenak direnak, ezta? Edo prozesu oso zabalak jende asko biltzeko aukera eman dutenak ere azkeneko urteetan egin dira lehendabizikoz, ezta? Plan estrategiko bat herritar guztien parte hartzeari zabalik egongo dena, hori azkeneko urteetan egon da, eta horrek aukera eman die herritarrei, etorkizuneko herriari buruzko ikuspegi partekatu bat lantzeko, sekula lehenago eginetzan bezala, ezta? Eta gure kasuan, partaidetza zabalari buruz hitz egiten dugunean, adibidez plan estrategikoan 700 gora lagunek parte hartu zuten, edo adibidez gazte planaren diseinuan 0 eta 30 urte arteko tramo zabal horretan egintzan prozesuan 600 lagunek, gazte eta aurrek baino gehiagok parte hartu zuten. Orduan, era honetako gauzak bai izan dira azken urteetako ibilbidearen nolabait mugarri edo esango nuke. Bigarren puntu bat nabarmendu nahiko nukeena pixka bat gure udalgintza egiteko garaian garrantzitsua izan da nolabait esaten nuena, herritarren ekimenari, ekarpenari, proposamenei bide emateko aukerak sortzea, eta hor bai nabarmendu nahi nuke gauza bat dela proposamenak egiteko eta iritzia emateko aukera izatea, eta beste bat dela nolabait elkarrekin proiektu osoak definitzeko eta eraikitzeko espazioak sortzeaz. Eta lanketa adostu eta partekatuetara iristea, ez bakarrik nolabait proiektuaren diseinu fase batean, baizik eta proiektu bat diseinatzetik harago, proiektu horren garapenean ere nolabait eragileekin harremana eta eragileekin espazio partekatuak mantentzea, ezta? Eta uste dut horren erakusle oso garbia dela aurreko agintaldian zehar landu zen Errenteriako emakumeen etxearen prozesua, agintaldi batean proiektua definitzeko prozesua egin eta etxea bera gauzatzera iritsi zen, baina gaur egun ere etxea berak nolait prozesu hartan parte hartu zuten emakumeek jarraitzen dute gaur egun ere etxeari binkulatuta eta etxeari dagozkion erabakietan implikatuta eta erabaki partekatuak hartuz, ezta? Eta gero bestetik, pixka bat hitz egiten dugunean herritarren ekimenari eta proposamenei bide emateari buruz garrantzitsua dena da ere, eta guk behintzat balioan jarri nahi izaten duguna da nolabait eragilei protagonismoa aitortzea eta nolabait politika publiko bihurtutako ekimen asko eta askoren atzean ekimen soziala dagoela hori nabarmen uztea, ezta? Eta egia esan horren adierazgarri oso sinplea da gure prentsaurreko ia guztietan ez garela instituzioa bakarrik agertzen, ezta? Gure prentsaurrekoetako argazki guztietan daude herritarrak eta guztietan daude eragileak, baina parte hartu dutelako aurkeztera goazen horren definizioan eta parte izango direlako baita aurkezten ari garen horren garapenean ere, ezta? Hirugarren puntua pixka bat garrantzitsua dana garatzen ari garen herrigintza horretan esango nuke dela justu kohesioa lantzea, komunitate bakarra garenaren ideia hori eta gutasun hori lantzea, ezta? Eta hor, batez ere, eduki ditzakegun banaketa ideologiko, sozioekonomiko, jatorriari lotutako edo dena delako ezaugarrien baitako ezberdintasunetatik harago komunitate bat
komunitate bakarra garenaren ideia lantzea, eta baita nolabait komunitate bakarraren ideia horretan sakonduz, nolabait elkartasuna, justizia soziala premia gehien dutenen beharrei erantzuteko logikak eraikitzea, eta hor guk uste dut gure politika guztien oinarrian badagoela ideia bat, hori ere saiatzen garena transmititzen, eta da guztion ongizatea azkenean oso baldintzatuta dagoela gutxien duten haiek edo beharra handien duten hoien ongizateen baitakoa dela, guztion ongizatea, eta hori oso garbi edukitzea, eta baita nolabait arazo individualetatik arazo sozialetara bidea egiteko baldintzak sortzea, azkenean arazo horiek kolektibo bihurtzen ditugun neurrian gai izango garelako ere erantzun kolektibo eta publikoak emateko. Eta uste dut horren adibide izan daitezkela zaintza sare publiko komunitarioa bera, baina adibidez gure herrian normalizazio politikoaren esparruan egindan bidea ere, uste dut oso adibide esanguratsua izan daitekela komunitate bakarra garenaren ideia hori lantzeko, ez? Bai, eta laugarren ezaugarri bat edo, jaso nahi nuen nolabait gure udalgintza herrigilearen ezaugarri dena ere, pixkat maila politikoan lankidetza eta adostasuna lantzea beti ere edukiek ahalbidetzen dutenean eta adostasun marko berriak eraikitzeko, ez? Eta uste dut, honek laguntzen duela baita herritarrei transmititu nahi diegun komunitate bakarrizatearen logika horretan diskursotik harago edo esaten dugunetik harago ahalbidetzen duelako praktikan hori ikustea, ezta. Eta pixka bat hau esan da, hainbat ondorio edo gogoeta bai aipatu nahi nituzke laburbilduz esan dudana, alde batetik lehen hasieran nabarmendu dudan ideia hori, ezta, udalgintza berri batek, udalgintzari buruzari garenean, udalgintzan instituzioa dago, udalgintzan komunitatea dago, edo herritarrak daude, eta azkenean sistema baten modura funtzionatzen dutela, eta bateak bestearengan eragiten duela, ez? Eta gugan instituzioan herrigintzak eta herri eragileek eragin dezaketen bezala, guk udalgintzatik ere egiten dugun horrek herritartasun berri bat eraikitzen laguntzen duela, ez? Eta hor badagoela elkar eragite bat, eta elkar evoluzionatze bat, oso interesgarria dena eta balioan jarri nahi nukeena. Bai nabarmendu nahiko nuke baita askotan guk ikusi dugunagatik udalek sustatutako prozesuek eta espazioek ahalbidetzen dutela jendea artikulatzea, bai? Arlo edo esparru batzuetan jende artikulatuago dago edo antolatuago dago beste batzuetan baino, eta gure esperientzian behintzat udaletik esparru batean lan egiteko aukera zabaldu danean, horrek berak lagundu duela herrian esparru hori artikulatzen, eta uste dut baditugula horren adibide oso interesgarriak, orain azken adibidez, LGTBI kolektiboaren inguruan egin gendune diagnostiko bat duela 2 urte, eta diagnostiko horren baitan, behar bada pixkat konexiorik gabe edo zegoen jende artikulatzeko aukera sortu da, eta oso lan polita egiten ari da, espazio bat generatu delako, zeinetan individualki jendeak bat egin zezakeen, eta gainera bada espazio bat, nolabait fruituak ematen dituena eta gauzak egiteko ahalmena duena, ez? Esango nuke asko daukagula herri partaidetzari dagokionez, asko daukagula esploratzeko, pixkat ausente asko dauzkagulako, eta ezin dugula konformatu gaur egun nolabait daukagun irismenarekin, ausente asko daukagu eta asmatu behar ditugula moduak pertsona hoien gana iristeko eta hoiek binkulatzeko eta parte sentitu daitezen. Baita ere esatea publikoa dena, instituzionala denaz harago doala, eta hori oso ideia importantea dela, eta azkenean publikotzat ulertu behar dugula instituzionala eta komunitarioa
den guztia eta lankidetza horretatik eraiki daitekeena. Gainerako politikei bezala parte hartzeko eta gainerako politiketan bezala barkatu esaten ari ginen, ez? Eta Agurtzanek esaten zuen amaieran COVID-ak behartu gaitu, ez? Gure politika guztiak errebisatzera, berrerabakitzera, berrasmatzera guztia, eta uste dut ere parte hartzearen eremuan eta parte hartzeko espazioak eta harremanak artikulatzeko garaian pentsatu beharko ditugula modu berriak. Eta azkenik esan, udalak bagarela oso instituzio eraginkorra, edo hori erakutsi dugula, baina, pixkat metafora beste norbaiti entzunion metafora bat erabiliko dut, pixkat hiriak edo herriak bagarela erraldoi politikoak, nolabait herritarrak udalera jotzen duelako dauzkan arazoak planteatzeko garaian, baina gero instituzionalki oso motz geratzen garela, ez? Bai eskumenak batzutan mugatuta dauzkagulako, eta baita ere finantziazioari dagokionez beti azkenak garelako, ez da? Eta orduan, nabarmentzea eragile hain garrantzitsua garen neurrian, ez? Herritarrarentzako hain eragile garrantzitsua garen neurrian, ze garrantzitsua den udalak izatea autonomia eta izatea finantziazio potente bat, ez? Eta honetan utziko dut. Eskerrik asko.